Egunon, lagunok, eta ongi torri beste txorieneko saio batetara, eta hemendik abisua, gozosale zareten hoi. Urrengo bi egunak, hau da, astelena bai, astelenean badakizue gozoa direla, baina gaur, ostiralere gozo doa, zegatik, badakizue ostiraletan hemen, txorienen famatuen bideo dauzkagu, eta gaur, hortik tira egiteko eskatu digute, exigitu digute, ezta? Bai, eta nik gustora egia esan, Hombre, beti, gozoa beti gustora guk. Beti ondo hartzen ditugu. Bai. Bueno, oberena izango da, gure gaurko gonbidatu ezagutu eta bere eskaria zein den aitzia. Kaixo, ekipo, egunon, hemen Getari Etxegarai aparatura. Eskean nator, bale? Ni oso jatuna naiz, ia danetik jaten dut, baina egia da gazia gozoa baina gehiago gustatzen zaidala. Naiz oso postre salea, baina beti eukiko dut horre oroimenean nire amamak egiten zituen torrijak, edo tostadak, inauteri garaian, edo aste santutan batzutan ere. Bueno, ez dakit, nik, oiek dira niretzako nire Madalena de Proust, esaten dana, ez? Eta gila da gero etxean naizela inoiz animatzen olakoak egitera, baina zuek kontatu ezkero nola egin ditzazkedan hola tostada goxo batzuk, igual animatzen hasten naiz. Zeiru itzen zaizue, hau da nire proposamena. Aber, kasu egiten diazuen. Bueno, muixo horraldoi bat, tando segi. Bargasko, agur. Bueno, betxu, nik erronka hartu diot, eta, torralak ingo ditu, ez? Eta, bakizu, ogi torralak eta esne torralak ditugula, biak ingo ditut. Eta gaina, gazi aldera gustatzen zaionez, ingo ditut olako gaztatarta torrala batzuk, zeinek idia zabala, gazta urdina eraman guten, gozoak izango dira, baina potenteak izango dira. Eta gero ingo ditut, esne torrala normalak, hau da, betikoa, esnea kanelarekin da hori berotu, gero azukrea eta irin ezberdina bota, eta gero horiek onzuzten direnean frijitu ingo ditugu. Orduan, nik batean bi errezeta, eta armintzek ere olako torrada berezi batzuk errizkigu, ez? Berezi batzuk, zeia da, torrada ikusi ditugula askotan nola egiten diren, ez daka inungo misterioi, eta nik esan dut. Nik ere torrada berezitxo bat egingo dut. Eta ze osagai ezin du falta gure etxean? Zein da, txokolatia. Orduan, txokolatezko torrada berezi batzuk egingo ditut, non bi torrada jarriko ditut eta barruan txokolatezke krema bat joango dan, eta ondoren frigituta, ikusiko dugu zer modu gelditzen diren, baina nik ja behintzat buruan dauket, ikusten dut, visualizatzen dut, eta seguru goxoak gelditzen direla, beraz, etxoin amaiera arte, ze ondoren egingo dugu, baina lehen da bizi, lehenengo errezeta, ez da? Bai, esan dakoa, oraingoan bi errezeta jungo dira, baten eta hauek dira. Lehen bizi, bi torrak egiteko behar dituen esneak berotzen jarriko ditugu, eta esne torrak egiteko behar duen esneari kanela eta vainilla hautza botako dio. Bestei, limoi azala bakarri botako dio. Hauek irekiten dutenean, pausatzen utziko ditu. Bi irinak azukararekin nahasi, horri esne torraren esne pixka bat gehitu, hauek ondo disolbatu eta jarraian lapikora gehituko du. Sua eman eta irakiten hasten denean eta loditzen denean, erretilu batera atera eta utzi osten 3 orduz. Ogi torradak egiteko, gazta urdina, gazta krematsua, azukrea eta arrautzak nahasi, bere esnea gehitu, ondo birrindu eta honekin ogi torradak guztiko ditugu. Jarraian, gurinarekin eta azukrearekin zartagi batean egin, gazta birrindu gainetik, hori ere gorritu eta bukatu azukrea botaz eta sopletearekin errez. Esne torradak gor daudenean, irinetik eta arrautzatik pasatu eta oliotan frijitu. Kanela eta azukrea hautza gehitu eta listo. Bueno, orduan esan dakoa. Nik ingo dituana, nik esne torradak egiten duanean, bakarrik kanela eta vainilla botatzen die. Eta gero bestei, hemen esnea jarriko dut, eta gero gaztaro ogi torradak egiteko, gaur izango direla hori gaztarekin, holako cheesecake ero gazta tarta esne torradak, hoiei limoia botako die. Orduan, kanela, legunean vainilla erabili nuen, hau da vainilla hautza kalitatezkoa. Vainilla hautza botako dio, eta honi egurra, eta honek irekin aldi bat ematen duenean, utziko du pixkat pausatzen. Zigor, gauzat, astu zaizu. Baina lasai, garez gabiltza, beti
arto almidoia eta daukagunez, disolbatzeko esne hotza behar dugu. Eta astu izait. Baina, ikusten duzen nola konpontzen diren gauzak? Gogoratu din behar da, esne hotza hartzen da, eta listoka, listo. Bia, normalian, zerbait gaiz, aztu balin bazaizu gozo gintzen eta horrela oso zaila dela atzera bueltatzea, Baina, kasu honetan gara izibilizara, Pinganilloa. Pinganilloa, Eskerrik asko, adi ikusi zaitu. Bueno, eta besteari, limoia biei botako die. Hau da, azkenean, horiko, gazta tarta ogitorrak egiteko, eta honek ere hartuko du, gehiemat, limoien zaporea, eta gazta tartan limoia oso ondo behatzen da, eta honi ere limoia botako die. Zer, badaukagunez, etxeko limoia, hauek, irekin ingo dute, eta ero jongo naiz, esnetorra egiteko behar dudan nasketa egiten. Izango dela, hartu almidoia 50 gramo, gero hemen, gari irina normala 50 gramo, eta 200 gramo azukre. Hauek nasi eta esne hotzarekin, loko papilla antzeko bat ingo du, zein hori gero nagotako. Oin bai, ondo. Oso, baina errezetarekin hasi garela, guazen pixka bat hobeto ezagutzera gaur bidali duten bideoaren pertsonari buruz, eza? Hain ezaguna dena, badakizue aktore, zuzendari, gidoilari lanetan ibili dena, eta antzerki zuzendari bezala, proiektu batzutan ibili da, Lur edo Mami Lebrunean adibidez, eta orain ere talentu berrien prestakuntzan ere ibili da, Bilboko Pabilloi 6ko gazte konpainiako zuzendari gisa. Horretaz gain, aktore moduan ere, ezagutuko duzuen telesailan Goenkalen ibili da, Marixabel filmean ere, aktore lanetan ere ibili da, eta beste hainbeste. Eta gaur egun, La Mapatxa konpainia sortu du beste aktore multzo batekin, eta bertan Loren hizkuntza antzerki lanarekin ari da, eta horretaz gain ere gutxi izango balitz, Destiny Driver humorezko antzerki lanean ari da Ugaitz Alegriarekin batera. Orduan ikusten dezue, denboraekin lanian dabilela, milaka gauzatan sartuta, eta ez dakit nondik aterako duen denbora, baino... Armin, nondik ateratzen duten? Baina guk telebistan ezautzeitu batzuk aktore moduan eta lanean debiltzen direnak, eta getari ze gertatzen zaio. Bueno, jende honek, jendeak uste du hemen aktorea dauzkate, ez dakit Hollywoodeko aktoreak, erolako jendea daukate, urtean ez dakit pelikula batein, eta ez dakit multia beratza dira, dirua daukate barra. Euskal Herrian, aktore izateko lan pila batein behar da, gauza pila batetan ibili behar zara, eta hemendik miresmen guztia, ze gainera, era berean daude 3-4 paperetan sartuta antzerki batean, gero pelikula batean, eta... Dana buruan izatea, eta ez antzer lan batek besteak inaztia, kristona. Ez, lana benetakoa, eta... Hemendik, biba zuek esaten dana, Bai, kriston meritua, ze egia da normalian, igual film bat amaitzen danen, ja ez daukezula kontratua igual beste baterako, ez da? Orduan gelditzen zara, paroan esaten dana, eta antzerkiaekin, pelikulekin, eta dena hori gidoi guztiak ikasten, eta kriston meritua dauka, eta horretaz bakarrik bizitzea, hori bai, lana eta meritua, eta zorionak hemendikan. Bueno, hemen, bi irinak naztu ditugu, arto almidoia eta gari irina, azukreara bertara bota dugu, eta ze bota dugu esne hotza. Hori, beti hotza bota behar dana. Hau, hemen lortzen dugun papilla hau, gero izango da, guk botako duguna hemen gure esne frigitua egiteko. Esne torradak esan dako. Eta honek gero gorputza hartuko du, eta beti ni gustatzen zait, lehen egiten zen garai batean, gurinarekin, olako erretilu bat atera, ni normalian sukaldeko plastikoarekin estaltzen dut, alde bat, holan erretilu batean, gurina, ekilore olioa bota aldi zuen margotu nahi duzu, bota horra berua, eta gero, ateratzeko garaian errazagoa da horre plastikoarekin, Eta gaur esan dugu ostirala dela, baina horretaz gain ere San Isidro. San Isidro da gaur. Ez que ni santuen kontua. Gaur da, badakizuen Euskal Herri osoan ospatzen den nekazarien patroia, honek jatorria Madriden dauka, 11. mendean, eta bertan San Isidro jaio zen 11. mendea amaieran, eta nekazari apal bat izan zen. Hortikan dator gaur egungo patroiaren eguna, eta ia 19. mendian edo horrela, saltzaile batek erroskilak saltzen hasi zen, eta horregatik handan gaur egun hain ezaguna Madriden batez ere, erroskilak saltzearen
tradizioa esango genuke, ezta? Nekien. Eta tradizio horri buruz, gustatuko litzaidak esatia hemen ze erroskila motak saltzen diren, ezta? Badaude lehen da bizikoak direla tontoak esaten direnak. Tontoak dira estaldurarik gabe dauden erroskilak. Badakizuen askotan estali egiten direla, baina ez balen badaukate estaldurarik, hau dira tontoak. Gero, azkarrak dira estaldura hori daukatenak, hau da, limoiarekin, azukre hautsarekin eta zuringoarekin egindako estaldura horiek. Gehiago, Santa Clarakoak, adibidez, horiek dira merengearekin egindako. Gainetikan merengearekin estalita, eta azkenak frantsesak direla almendrarekin eta azukrearekin daudenak eginda. Horiek dira, ezagutzen ditugun hor da labur bilduz. Zu eta ni hona etortzen gainean tontoa gara, gero makillatu egiten gaituzte eta azkarra bihurtzen gara, eta ja hor geratzen gara. Oin bertan azkarra, baina mendik ateatzen gainean, naiz eta makillatu berdin jarraitzen dugula, lehenengo erroskila eta lehenengo eta tonto hori da. Bueno, hemen, irakin dute bi esneek, eta oin dauzkau hor usten ditu ni 5 minutu gustatzen zait, hori kanela, limoiaren eta zapori hartzeko. Gero, zein gut, hemen papilla listo daukaganean, kenduko dut hemen di limoia zela eta kanela adarra, irakiten jarriko ditut, papilla botako diet, eta irakiten aztenean, ikusiko duzue, lodituko da, 5 minutu zero lantzea komeni da, batzuk esate dute, 15 minutu, ni naiz horren aldeko, ni 5 minutukin nahiko daukat. Eta hemen jungonez, gure gaztatarta, gaztatarta ogitorrala egiteko, erabiliko dugun, bustitzeko erabiliko dugunakin. 4 arrautza. Azukrea. Eta gero, xuberoan, ze botatzen genion gaztatartari? Gazta urdina. Gazta urdina emango diolako punch potente bat. Gero, olako gazta krematxu bat, erabili aldozue, bedozein gazta, nahi dozue, maskarponea sobra badukazue, horrelako bat. Eta, gero, esnea, dagoeneko limoi azalarekin, eta hemen, irakin diguna eta zapore hartu duena, ona botako du, ondo birrinduko du, eta horrekin gure esne torradak guztiko ditu. Nik gaur, behikarriot briotxogia lengunean erabili nuen hau zagartartaiteko astelenean, sobran neukanoen pusketa, beste batzuk arbintzire eman dizkiot, hau lehorra dago, baina hau dira ogi honak egiteko. Hobeto lehorrak gain badaude. Eta hau ere da, etxian izan nuen, hau saltzen dutena, opil moduan, boio moduan, torradak egiteko. Hori ere, biak erabiliko ditu, eta bustiko ditugu, oin egingo duan, naste honekin. Ni askotan errezetak eskatzen dizkiazu, ez da, turroiarena emango diazu, pasako diazu, zuk orain zuberako gazta tartata zitzein duzula. Hor, aldaketa bat egin genezake, ez da? Noski. Baina horretako, nahi eran, EITB nahi eran sartu, eta txorien egin dugu zuberako gazta tarta. Ez dakitagoen dagoeneko, baina nik emango dizut. Egin genuen, hori gure garaian ateratzea handik, zan pekatua. Hori zan, azkenen, nik usten dut, Euskal Herriko gazta tartarik famatuena edo uberena edo osko gehiena zutena. Lehena izan zatu ustutolan labean egiten hasi ziren. Gero hasi ziren hor, famatu egin diren beste batzuk, baina nik orduan oroitzapena danok egiten gendun gazta tarta hotza. Zana hori hartu eta gero marmelada gorriarekin gainekin. Hori egiten gendun, baina, hori guk hainbat inditu eta jan ere, ze gaina egun batetik beste ezin zan gazta tarta hori zaindu, gorde. Orduan, gauean iristen zanean eta gazta tarta sobera hote mazan, sakrifikatu egin behar ginen, eta ez momentuan berda. Momentuan. Bai, bertan. Bale, limoia kanpora, esnea ona botako du, eta birrindu ingo du. Torradak egiten ari garela, guazen torrada ezberdinetaz hitz egitera, ez da? Ze klasikoak badakizkigu nola egiten diren, ikusten ari gara nola esnearekin eta bustitzen diran, ondoren arrautzetikan pasatzen diran eta frijitu egiten diren, baina gero badaude beste torrada mota batzuk. Adibidez, ardo torradak. Esnian busti ordez, ardo gozo batian bustitzen direnak, oso kuriosoak behintzat, eta gehiago daude, labean egindako torradak. Honekin behintzat, gurin edo olio gutxigo erabiltzen dira, leunago gelditzen dira, finagoak, ezain koipetsuak, eta gero beste erabat egiteko ere azkenen azukre kurruskariarekin da, ezta? Igual gurinetik pasa alde batetik eta bestetik, eta amaitu azukre pixka bat erreta kurruskari gelditzeko, eta hoxe izango ditzatzeke, beste torrada
mota bat, ez da? Eta gero nik egingo detena, ez dakit torrada bat da, baina nik torrada bezala deitu diot, baina 2 torradan artean txokolate krema jarriko diot, eta hor, igual sailkapenean beste torrada mota bezala jarriko genuke, txokolatezko torrada. Armitz, hor nik hemen, behin baino horietan, eta entzun hauzu hitz egiten nire lehengo maisua, ez? Juantxu Larruzea. Eta bere garaian, famatu hasien berak egite zituen torrada beteak. Hau zan, hartzen zuen moldeko ogila, eta hemen txorien egin ditut, hartu, moldeko ogila, jartzen zion marmelada hemen, arane marmelada, beste bat, eta ero edalontzi batekin borobila mozte zuen. Jartzen zituen hemen, eta ero egiten zuen hau, hemen daukagun asketa hau, hemen azukrearekin, azukrea, kanela, limoia, hotza zegoenean gainetik pasa, bota, eta ero arrautzatik pasa eta frigitu. Eta garai hortan zen zerbait oso modernoa. Eta ziren torrada beteak. Berdin, oso antzekoa, baina kasu honetan marmeladaren ordez, txokolatearekin. Txokolatearekin sekul ez ditu probatu, marmelada ezberdinak erabili izan ditut, baina txokolateanak ez ditu sekula probatu. Oso ondo belitzen da, ze barrutikan krema danez, pixka bat urtu egiten da, baina krematxu gelditzen da. Beroa dagoenean, orduan frigitu eta momentuan jaten bali dira, oberena. Beraiek ere imaginatzen. Imaginatzen ari dira, baina gero ikusiko dute. Bueno, hemen gure ogia moztu, eta honek, esnea, hemen garrantzitsua da, inoiz ez botatzea esne beroa. Inoiz ez, bestela ogia dena mamurtu ingozan. Kontua da nik hemen, esnea irakin indut, baina zeri gehitu diot. Arrautzei gazta ezberdinei, krematxuei eta urdinari, eta azukreari eta orduan epeldu ditzei. Orduan hemen ez daukat arriskurik, gainetik bota, eta honek, oskaiura joan behar du, nik gomendatzen du, 2 ordu erolan gutxienez usten, ondo zurgatu dezaten, eta 15 minutu eroro buelta eman, eta venga, alde batetik, eta bestetik ondo bustiak egon daitezen gure torrada. Hau, kanpora, eta jongo nahi zoin, esne torralak egiten, hau, hemen usten dudan bitartean. Oso, no. Kontu zibili barrez beze oso bustita dagoenean eta horrela, hausteko aukera, aukera handiagoa dago. Orduan, kontu handi zartu ondoren, gero frigitu behar balin badituzue edo, ze hautsi egin daitezke, ze oso bustita balin badaude, eta batez ere, esnea beroa bota balin badiozue. Esnea beroa bota balin badiozue, hortxe, oaindikan eta aukera gehiago, ze ikusten dezpena, gehiena mamia da, eta mami hori hautsi egiten da, eta lantzeko eta horrela oso zaila izaten da. Beraz, garrantzitsua denbora egotia, dane gustatzen zaigu ez da, behin torrada bat jaten dugunean, eta hozka egiten dugunean, barruko aldea oso krematxua, esnegai, zapore hori izatea, baina horrek egiten duna da, gero, teknika pixkat zaildu egiten du, pixkat zailagoa izaten da. Baina nik ustean dut, esperientzia pixka bat hartuta eta praktika pixka bat izan da, ondo egiten dela, ondo guztita dagoenean pixka bat mimo handikin landu, eta horrela hobeto gelditzen da, ze errezeta bukaera mamitxu gelditzen da, eta ezin hobea izaten da. Hemen, normalen gauza zaila, beti bezala, ez da, kroketak, hemen egin izan du, kroketak, finak egiten badituzue, jateko zoragarriak, hori bai, bolak eta egiteko, ez dira haino onak, eta ez dakit denerekin izango da, ez? Txokolate kanaxe bat, zu kanaxea erabiliko zuen, ez? Trufak egiteko, boilurra horrek egiteko, txokolatezkoak. Horrek ere fin-fina egiten bauzu, gero bolak egiteko ere zailago izango da, ez? Zailago izaten da, baina egia da hori, gero badaude, teknikatxo batzuk horretan, igual izoztuin behar dezuna. Orduan, izoztuta, orduan, noski, gortu egiten da, eta errixago lan egiten da. Orduan, bueno, trukotxoak eta horrela badaude, eta adibidez, kroketak aipatu dituzula, buratu zait, kroketa likidoak egin nahi buen baditzezu adibidez, gelatina horriak erabili daitezke, sartzen dituztu gelatinak, orduan zer gertatzen da, oztu egiten danen, gelatina horrek horri aktibatu egiten da, eta bexamela gelditzen da, gel moduko batean, edo gogortuta, ez da? Lantzeko horreza. Lantzeko horrexagoa dalako, eta ondoren frigitzen duzunean, zer gertatzen da, berotasun horrek egiten duna da, barrualdea urtu egiten dela, eta ondoren jaten dugunean, likido guztia ahoan sartzen zaigula. Bai. Bueno, nik honek irakinen behar du, loditu, eta gero, esan dakoa, nik gustatzen zait horrelako erretilu bat, hartzea hemen, plastikoarekin, bestela ez baduzue plastikorik erabili nahi, hemen gurina eroekilore olioarekin igurtzi, ondo, eta horren gainera botako genuke. Eta honek behar du, gero, esan dakoa, ondo ostutzea,
gogortu dadin, moztu alizateko, eta irinetik, arrautzatik pasa, eta frigitzeko. Hemen ere, nahi izan ezkero, esne torrada, ahoan desegiten diren batzuk egiteko, gelatinaren, armintzek esan duen gelatinaren truko ere erabili alda. Hartzen duzue, sartzen dituzumen gelatina xafla batzuk, gero gogortu iten da, eta berotzen danean gelatina hori gurtu iten da berriro, eta biguna gertzen dira. Bueno, eta gainera gaur gazta krema erabilu duzu, badaude gazta krema ezberdinak, ez da, adibidez, Frantzia aldea, Camembert, Brie, gazta ospetsuak direla, azal fina daukatena, barrualdea oso krematxua direnak, oso kolore zuria dauketenak, eta horiek gaztak bezala dira, baina gaur erabili dugun, gazta krema hau, ez dakit nik gaztan sailkapenan sartuko nuke, berez, uste dut gatzagirik gabe egiten dena dela, hau da, azido zitrikoarekin eta horrela, normalean koagulatzen da, beraz, gazta krema fresku bat izaten da, non ez dakit nik gaztan bezala zetxe salkatuko nuke. Saldu gazta moda. Bai, gazta krema bezala saltzen dute, baino hor badaukat nire iritzia. Nik Galizian egon izanean, nik Ortefegea inun enpresa batian, eta bertan egiten zituzte gazta kremak. Vale. Orduan, bueno, ni joan itzanarea, komertzial tekniko bezala hau da, komertzialari laguntzen dion, era teknikoan nola erabili produktu hori, ez? Gazta tarta bat egiten duzunean, ze teknika erabili behar da, nola erabili behar da, egia da, adibidez, gazta tarta bat egiten dugunean, haize asko sartze balin badugu, orduan, labetu ondoren egiten dana da, haize hori lurrundu eta gure tarta jetxi egiten da. Orduan, horrelako teknikak eta gauzak ikuste genituen, eta bezeroei eta horrela kontatzen genizkien, hobeto egiteko beraien tarta, ez? Ze gure bezeroak izaten ziren, gozotegiak. Orduan, gozotegietan gertatzen zana zen, hori, igual egiten zutenean tarta bat, esaten ziguten, erori egin zait tarta, zergatikan erori zait dana edo barrualdea sartu zait dana, eta orduan, Onbarrinean, esplikatu berri nion, eta ni juten izan adibidez, komertzialarekin, eta komertzialak egiten zuna zen berak saldu, prezioak eman, zenbat unitate behar zituen eta horrela, eta bueno, eta ni negoen alde tekniko horretatik, produktua hobeto ezagutzeko, eta bazeukaten gazta krema desente, ezagutzen dugun gazta krema hau, gero bazuketen bat bakarrik hotzerako, hau da musak eta horrela egiteko, eta beste bat laberako. Hau da, pixka bat koipea edo gantza aldatzen zan eta horrela, eta esaten zuten beraiek bata erabiltzen zala musak hobeto egiteko eta bestea laberako. Eta horretaz gain gero zeuzkaten zaporez berdinearekin. Hau da, gazta urdinaren zaporearekin, gero beste badaukate veganoa ere, danatatik egin dute, eta bazegoen bat plus deitzen diotena, nontzan laberatzen zenuenean eta horrela, barrualdiak gazta krema hori etzan urtzen. Ze normalean guk gazta krema erabiltzen dugunan edo berotzen balin badugu seituan urtu egiten da. Eta hauek ziren, labean, adibidez, ostopila baten barruan sartze balin badezu eta horrela, zeukan maizenak edo ez dakit zer zeukan horrek. Hain naturalak ezien orduan. Kasu horretan ez, ez urtzeko behar zuen irin motaren bat eta horrela, eta horrela xe ginen, nik Ortefegia inun, eta egia esan oso gustora, Orduan, bueno, gazta kremai buruz pixka bat ezagutzen dut. Bueno, gu gazta krema ez, gazta tarta torradakin barritu, baina aurrena esan dagoa, hau, bla bla bla, ostu imarzego, hauek, ondo zurgatu behar dute, eta ero, batzu fregituko ditut irinetik eta arrautzatik pasata, eta bestea plantxan ingo dut. Zego duzuenoa. Lagunok, bueltan gara eta aurratu du zerbait, esne torradak, azkenian bakizu da, irinetik, arrautzatik pasa, behin moztuta, eta gero frigitu inditu. Eta hemen, aurratu ditut bi, erakutziko izuet, ze hauek badaukate, ogi torrada badaukate misterio pixkat gehiago, gurina urtuko dugu hemen, eta ja ondo, zukatu duen, ogi torrada jarriko du gainetik, eta asmoa da. Alde bat gorritu, buelta eman, eta besteak gorritzen den bitartean, gazta birrindua gainetik botako du. Berriro gorrituko dugu, gazta hori urtu dezan eta gorrita egiten,
eta gero karameluarekin erre ingo dugu. Hauei falta zait azukrea eta kanela hautza botatzia. Orduan bitu, honi. Eta orduan... Momentu batian, ez? Gorritzen da. Hau gorritu tita iten da. Gorritzen da, eta oin emango dio gaztaren adira, ez? Gazta urdina bota digu. Gazta krematxo bota digu. Hau bada gazta, ez da? Hori bai da gazta, hori bai. Bueno, bai da, egia zabal gazta, Nik hemen gomendatzi dizuet ez oso gazta fuertia. Ez da ketua, zuria. Nik hau inuen, kuadriako inien ketuarekin. Eta batzue asko gustatu zitzaien, niretzako fuertegia zegoen. Orduan, hori bakoitza bere gustura. Bai, orduan, hemen eta honi oin berriro hartu, eta buelta emango diogu. Eta hauek ditugu horrela. Oso, no, egia da, gazta urdina duenez, gero, jaten dezuenen taurrija hori, gazta urdina ematen diola, nortasuna eta zaporia. Eta zaporia badauka. Eta hori behar duguna da, bueno, azukria gainetikan eta erre. Eta erretzen jutea, ero bestela hemen lapikoa erekin ingin, ez? Bai. Krema katalana erre genuela baita. Duela aste batzuk egia da, ingenduna da lapiko bat berotu, bero zegoenian, jarri azukrearen gainean, eta erre. Eta funtzionatzen zuen, Bai. Funtzionatzen zuen. Zukaldea pixka zikintzen da, hori onartzen dugu. Bueno, gero garbitzen duzu, urdetikan pasa horrela, pixka bat karamelua hor gelditzen da itxatxita eta kostatzen da, baina bueno, urberoarekin momentuan garbitzen da. Ba hemen, ondo karamelatu, eta hemen, bota azukrea beldur gabe, Bai. Osea, bota ala, karamelizatzen jungo da ikustu duzu, Eta honek, bueno, batzuk, ez da bakarrik kurruskari utziko duela. Baizik eta zaporea ere karamelua badauka zapore berezi bat. Egia da, gehiagi erretzen danean, ikastu egiten dela, beltzeki ez dugu nahi. Baina egia da, trukoa hori da, azukrea botatzen diozuenean, momentuan ja erret. Ze botatzen balen badiozu eta jute balen bazera eta hortikan 10 minutura bueltatzen balen bazera, normalian surgatu egiten du azukre guztia eta gero ja ezin dezu erre, beraz. Trukoa hori da, azukrea bota eta momentuan erre, beraz. Erretzeko presta gonda erretzea. Eta hemen, bueno, banik, batzuk azukre normalak inite dute, beste batzuk azukre hautzarekin, gaur bezala, eta batzuk kanela gustatzen zaie, eta beste batzuei ez. Zuen gustura, baina gainetik kanela pixkat, eta azukre pixkat behar dute hauek, eta plater bat ateratzen media zuen Armintz. Osondo. Ez da, nik gaur getarin gustuak bete ditugun, saiatu gara, behintzat, bi errezeta ez, 3 emango dizkiogulako. Hortxe. Eta, bueno, jarriko dugu. Zardezka honekin, hau. Bapo jarriko beha. Hau, eta bestaldetik, esne torrada. Gainera, epela dauden, gustatzen zaiten bezala. Hau, epela jan behar dira, bai ero bai. Eta, bueno, gure torrada bere efektua egiten hasi dira, usaia zabaltzen hasi dira, eta jendea euliak eta pixanaka gerturatzen txorienera, hemen daude gure gaztatarta ogi torrada eta esne torrada. Xondo. Armen, bizarrezka... Zea xiko gara, lehen da bizi... Suabe hau izango da, nik uste honek estalingo digule hau gale zaporea, ez? Venga. Hau, esne torradarekin hastia. Bai, honek dauka kanelaren usaia, zaporea, limoia izango pixat, eta vainilla ere. Nire ere nintzen saria, baina on ja... Egia da edozein postre kanelarekin beti irabazten dula. Pio bat irabazten dula. Gazta. Venga. Ia gazta tarta baten zaporea ero daukan honek. A ver. Usaina badauke behintzat. Hombre, eta gazta. Eta gazta. Eta zaporia ere. No hau, Bai, fina dau, Eta oso fortia, nahiko fina, bere zaporea gazta urdinarena, gaztarena. Oso goxua. 3. bagarri falta zego. Txokolate pixkatekin, zer moduz ateatzen da. Ikusi dezuener, gaurko eguna torrada buruz dijoa, ez da? Ja, 2 egin ditugu eta 3. bat falta zaigu. Kasu honetan nirea txokolatez betea. Begira.
bi ogi xerra esne aromatizatuan apur bat busti. Txokolatezko krema ogi xerra busti baten gainean jarri, beste xerrarekin itxi, ertzak pixka bat ebaki, hobeto zigilatzeko. Arrautza erabiatuetik kontu handiz pasa, eta 175 graduetan frigitu bi aldetatik gorrituta egon arte. Bueno, garrantzitsu bezala, hemen krema, txokolatezko krema, ze da badakizue, denbora gutxi dauket, ez da 10 minututxo ban ezin dut krema egin eta dena nahastu, baina honek ez dauka inungo misteriorik. Hau da gozogileen krema bat hemen askotan egin duguna, eta egin detena da txokolate beltzarekin nahastu. Hori bai, garrantzitsua beroa egon behar dula. Urtzeko ondo, ez? Urtzeko ondo. Ordu, 110 bezala, kilo bat kremarako, 100 gramo txokolate beltz, ondo nahastu, biak beroa egon behar ditue, bai txokolate urtua eta krema, nahastu, eta listo, badaukazue, txokolatezko krema. Hori esan da, nila prest. Erabiliko dut, zuk erabilidezun olioa, berriz ere, ez dugu botako, ez da? Bai, hori iragazi eta berrerabili, mesedez. Hori da. Orduan, hemen txegorde dut leno, pixka bat gehiago botako diot, eta honek martxa emango diot. Hau, alde batetikan, gure torradak frigitzeko. Bestetikan, bueno, hemen daukadan lapiko honetan, egingo detena izango da esnea kanelarekin, eta limoiarekin, eta azukrearekin, pixka bat berotu, usain horiek eta zapore horiek hartzeko. Hau prest, hementxe esnea, berotzen, esnea botako diot, eta gain ningun misteriorik, azukre pixkatxo bat, Sukaldaria beti berdina esaten dut, ez dauka inungo misterioa, baina gero, azten zazuetxean egin, beti dauka misterioan bai. Eta limoiari gustatzen zait ondo kentzea barruko zuria, ze bestela hor ikatza gelditzen da, eta nik nahi detena da bakarrik limoiaren zaporia izatea. Beraz, hori hortxe eta lurruntzen utziko dut. Honi, martxa emango diot, eta beste aldetikan, hemen txidazkadan ogi xerrak, kasu honetan briot xerrak erabili ditut, hauek aurreko egunekoak dira, ja pixkat lehorrak daude, gustatzen zain lehorra egotia, zegero gustitzen detenen bestela oso lehorrak ez balema daude, hausteko aukera handia dago. Orduan, nik jadena aurreatuta dauket, bale? Hemen txidaukadan esne hau, ontsi bertan egin deten esnea, nik ja hemen prest daukat. Hotzaia, ez? Lurrunduta, zapore guztiarekin eta hotza. Ordu ningo detena da. Hemendikan pasa. Limoia eta kanela, Limoia eta kanela. Hemen geratu zaigu. Eta hau, listo. Vale. Hau alde batetik, hemen prest daukat. Eta ingo detena izango da, orain. Busti, krema barruan sartu, itxi, arrautzetikan pasa, eta frigitu. Ordu ningo detena orain izango da. Nire krema mauka batia pasako dut, errexago lantzeko. Horrela, mauka baten bitartez, errexago kontrolatzen dut, ze goiarakaka puten bali manaiz, egia esan, igual ez dut ondo kontrolatzen, horretarako horrelako mauka batekin, askoz ez zehatzagoa da. Eta bestela koiarakin beti arriskua dago nahi eta nahi batzutan, koiaraka bat horradan da beste agora juten da, ez? Maukarekin beti zailagoa da, botatzen agora, baina koiarakin hori gertatu daiteke, Nik gaur ganatxearen inguruan nahi dut itzein, eta honi ganaxe bat ondo etorriko litzaideko olako, ganaxea azkenean bakizu edala, txokolatea, eta esne gaina berea betotzea, eta horrekin trufak egiten dira, ez? Hori da. Eta horrekin ematen diogun lodieraren arabera ero, da erabilpen bat ero beste bat. Esne gain gehiago botatzen badio ero, izan alda tarta baten gaineko geruza iteko, ez? Adibidez. Estaltzeko ero, gurin pixka batekin, dirdira izateko, baina betegarri moduan nahi badugu ero, ez? Txokolate gehiago behar du, eta horran, kantidadean arabera, erabilpen ere ezberdina, ez Arbitz? Nahiko likido adibidez, bonboiaren kasuak, bonboiak betetzeko, moldezko bonboiak balin badira, hau da, txokolate geruza hori jago gorra balin badago, nahiko likido, hau da, esne gain desiente balin badauken, ganaxi bat botatzen balin badiogu, ondo, ze txokolatiak dena geldituko du. Baino, aldiz, mozten diran bonboietako bat nahi balin badugu, hori bai, txokolate gehiago izan behar du, lodixiago egoteko, gogorrago egoteko, bueno, erabilera pilo bat daude, baino bai, arrazoi dezu,
Segun eta zenbat txokolate botatzen diozun, ganaxak balio du gauza batetako edo bestetako. Kontua da, ni ganax segaiti nahi nuen erabili, ze ganax berez, hemen azaldu historio, berez nola asmatu zen ganax, hau izan zen gozogintzako ikasle batek ero, gozotegi batean lanean nahi izan gaztetxoak, nasketa inzuela nahi gabe eta naztu zituen esne gaina eta txokolatea. Eta bere nagusiak ero ganax deitu zion, eta ganax frantzesez da ergela ero nahi du esan, ez? Orduan, ganax deitzen bai dizute, ez da gauza politia, ez pentsatu txokolate esan nahi du? Ganax da ergela baldarra nahi du esan, ez? Orduan, ganax deitzen bai dizute ez da ona. Hor, esaten da, euskeraz ez da gola piradorik, ez? Eta hor, 1989 urtean, Joseba Aurkerrena, Covadonga García eta Jon Zelaik irakasleek 3.000 atera zituzten liburu batean. Esaten da, asko daudela, ez dakit, kopiatuta ero beste hizkuntza dodik, baina, nok esaten du hartaburua. Cabeza de maíz, erderaz ez dau, eta erderaz inglesezan izango zen, cornhead, ez, eta ia izin melokotoia ez da esaten beste hizkuntza batuetan, eta holan daude, 3.000 batu zituzten, eta egia horietako askok, bazukaldearekin ero, janariarekin ero, zehekusia badauzkatela. Nik hemen batzuk atara ditut, sardin zarra, ia izo golkia, mokordoa ez da janariarekin. Baina, mokordo ere behitu alda, gero beste bat. Gustatzen zaizkit, Zer, kaikua. Kaikua zer da, eta kaikua deitu izan, ez dakit, birao moduan ez da zergati dan kaikua, baina gurrezko ontzia, igual kaikua izango da, bakarrik hortarako erabiltzen delako, mamia iteko erabiltzen delako bakarrik kaikua, igual, ez dakit, baina kontua da, badaudela hainbat, eta egunerokotasunean erabiltzen ditugunak, eta ez dakit, labezo morroa. Baina, gazteleraz pilo bat daudela, eta asko erabiltzen dugu, baina euskeraz, nik uste dut, errespetua ondego kintzita dugula, ez da? Eta ez ditugula olako hitzitxusiak esaten? Nik egia da lagun badaukat euskaraz, Burgosekoa da, Euskal Herria etorrezan, euskeraz bikain egiten du, bere egunerokotasuna euskaraz da, baina ni badakit azarratu duela, biraoa botatzen hasten denean, eta erderaz hasten denean. Erderaz pasatzen da. Erderaz hasten denean, erderara pasatzen denean, ez ador, azarre da. Bai, ez da. Orduan ja, berak, euskeraz ezin dietakoa bota. Ez, erderaz bota behar di, eta ja azarre da benean, hasten da. Basartzen danakin, eta dana erderaz da, eta hori ere, guk ere, egia da, gauza askotan, pila botatzen ditu, erderaz dien, azarratzean ero, birao batzuk erderaz botatzen dituela, baina, esan dagoa, ez dagoa itzakirik, 3.000 atara zituzten. Orduan, nik uste dut, egoera, momentu bakoitzerako bat badaola, gutxienez, bat, 10. Enuke esango, hainbeste daudenik. Bai, izena da, Irainka, Euskan Irainen bilduma izan da liburua, eta, hor daukazu, nik ez da, hobeto ez bali badira erabiltzen, ez da? Bai, nik hartaburua asko erabiltzen dut, hori hartaburu asko erabiltzen dut, gehien erabiltzen dutela nik uste dut, hartaburua, eta, ez da, gaztaburua, eta halako ematen botatzei, judonan bat ematen gaztaia, buruan, ezke gure kuadrian dugu, bat, kriston gaztaia. Kriston gaztaia. Eta goetzako gaztaia da, gaztaia, hemen lepo gainen dukauna hori da gaztaia, eta hone dauka kriston gaztaia. Ez da, kamen berra txikia da, honena da, horrek 40 kiloko gruyere nola da, honeke, parmesano handioitakoak. Gaina, gogorra parmesano modukoa, ze horre ibe bai, eta buru horra, izenik eno esaten, bera badaki. Ni bitartian errezetarekin jarraitu dut ikusi dezu, nola pixka bat pasa dituten esnetikan, barrualdea txokolate kremarekin bete ditut, arrautzetikan pasadet, eta nik hemen ja alde batetikan gorritu, eta bestetikan ondoren ja platerera, jarriko dut paper xurgatzaile bat olioa xurgatzeko, eta lehor gelitzeko, eta listo. Ez daga inongo misteriorik, hau da, torrada normalak, baina txokolate kremaz bete da. Guk hau joantxunean egiten genuen esan dakoan, marmeladarekin betetzen genituen, eta gero behin egin da zeudenean, gaina txorienen lehenengo
astean o bigarren astean ingen nituen hemen, goratzen naiz, Oierra Ariz Navarreta korrikalarekin batera ingen nituen, honek 2:17 dauka maratoian, korriten. 2:17, Bai. Irabazten dit. Bai, niri ere, bai. Eta egin nituen, daite genuen gero hartu, eta holako laranja patxar bat. Bai. Laranja patxarra perotu, Ostras, ze ona. eta ero gainetik erreiten genion, flanbeatu egiten genuen laranja patxar horrekin, eta ero jartzen genuen, iten genuen armiarma sare bat. Hau da, hartzen genuen arrautzesnean, natilla batzuk oinarrian, gero txokolatearekin ari batzuk egiten nituen, eta ero txotx batekin gorantza marrak. Eta eratzen zen, olako, bueno, hori, armiarma sare baten itxura ero hartzen zen, oso politxa zen, eta ardian, torrada, edalontziak moztuta borobila. Borobila, ederra. Ikusi dezue, orduan, errezeta erresa, sinplia, momentu batian egiten dana, nila aterako dut, hau ja, prest daukat, olio guztia xurga dezan, eta ja, platerera. Ai, ama, utza indegu garnitz. Ze temperaturatan esan duzu olia, 160 160. Ni paspa, termometro atara dute hemen esateko. Baina badu, 180 temperatura da aproposa zerbait frigitzeko. Hori, izaten bezalako frigigailu bat, ana agertzen da, baina bestela olako batekin, 178. Hortxe, arki. Oso ondo. Ez, egia da, ikusteko elma dezue, ke atatzen daola, temperatura gehiegi. Eta ikusteko elma dezue, gorritzen ez dela ari, hori temperatura basuan daolako da. Beraz, hemen txenik ja nere torrada dauket. Hau epela jateko baita, hemen txe jarriko dut, eta epelak jateko. Hemen txe nire txokolatezko torradak. Epela jateko dira, ze barruko krema, beroa dagoenez, nuretena da moztu hementxe, nuen behar du hor krematxu, barrutikan, osmo. Hori seinale ona. Zetako atatzea itxosa, eskuarekin jango ditu. Venga. Bueno, getari, hau zu bati doa, espero gure gaurko hiru eskentzak gustuko izatea. Hori da. Hau oso txarra eta zaio, Errepikatu beharra dago. Ez probatu eta hau, eta zuei, segunero ingo ituzu bestelata. Bueno, eskarrik asko denoi horre izateagatik, eta gu, urrengo astean. Astelenean, bueltan gau. Ondo izan, ondo pasazte gura. Agur!